Gure ikasketa prozesun barruan, hau somatizazioa da, gertatutako zehose hor trabatua gelditu zaidala. Erne baldin manoz, konturatuko naz zer den. Eta aukera dakat lantzeko. Ezpanoz erne, bendutzea da, karkaxa bat gelditu dena hor, eta geho joningo dena. Ja. Barrua lantzen nahi baza, konturatuko za. Ia ezer ez dela kasualidadia. Ia dena kausalidadia dela. Kausa baten ondorioa. Bueno, esaten egin itzanan barruan, ja. Kuriosua da, Eta esperientzi bada erneotia barrura, eta ohartzia zer den, ze pentsamendu, ze gertakizun piztu zaizun. Badirudi, ez, gu orainan biziga, edo saiatzen orainan egoten, baina pentsamendu hori edo, hori bada, segundo batzu gertatu, bideoa hasi bine pixka lentxeo gertatu da. Orduan, niguan non noz, hemen noz orainan, edo ura aztertzen. Bueno, ne buruak iningo tratu bat, hoi geosio lando, urko, ez dela zingo dugu bideoa in. Geoko lana, mino kompromiso hartuta, landuko, konforme. Itzaien hain itzanan barruan, detalia. Ez baut, nire kasun, gertatu zaidan hoi, ez baiot arreta jartzen, urrengo gertakizuna, agian maila berekua, indar berekua, edo indar gehiagokua izan diteke, gehienetan izango da. Ez da lehenengo aldi hau gertatzen, aurren ez baut ikasten, nola bain ere energia ikasketa eskaka dabil. Lehenengotik ez baut ikasi, bigarrena gogortxio. Hirugarrena handi gogorrago, laugarrena gogorrago. Orduan, zein da kontua. Guri nolabait gu ezileak izan dugu edo badugu joera bat gustatzen ez zaiguna ukatzeko, baztertzeko. Oan dela 20 urte, alako familik ez dakiz, kakazarra intzula, bere joeran gatik guztakiz, orduan jata familioi rik-ra, borratu. Bueno, aukera bada, hor ez da ikasketik. Barruko ikasketa bilatzen bazu, eta barruko zure ekilibrioa, eta barruko zure ohartzioi, jondeneko ez dakizen bat urte, famili bate bere joera, ez dakizea arraio batik, kiston mokordua intzula, suposatu hartu ingot, adibideoi, kiston mokordua intzun, ez dakizea joera zitun, ez dakizea joera ideologiko, edo ekintzana, ez dakizea. Ez baut nola bateko hausnarketa bat iten, ni hain lekuan egonta zeingo nuke. Nola jokatuko nuke, nik nelekuan egonta nola bizitu nun, edo ez dut biziture egin, baizik eta nahi kontatu diat eta horren galdituna, eta zuzenin epaia batzutik bestea pasada, eta hemen dena garbitzea bat bestia. Ez badu nola bateko hausnarketa bat iten, geho gertaiteke ni hain lekuan jartzen saiatu, eta aizu, nik enuke egingo, nahi ez zait ongi iruditzen intzutena, eta agian, nire barruan agian, pausa bat emango, eta agian aizu, familia hortako norbatekin itzain, eta ez dakit aizu, ze pasatzen, ze, ez dakit, nola bateko berdu hausnarketa bat, barneratze bat, ohartze bat, zu agian lagunduko dizu familia horren minea iristea, edo lagunduko dizu onartzea ez zaudela konforme. Agian ulertuko zu, egoera hortan ez zintzen bestekin, ez dakite zein den adibidia, nola bait, etzu zure jasozun ustezko begi batzun interpretaziotikan baloratuko. Eta garrantzitsuna etzu ukatuko, ez zu baztertuko esperientzioi, ingozuna, integratu. Integratu ondoren, zure ganatu ondoren, ulertu ondoren, murtxikatu ondoren, erabaki batzuk hartuko jozu, edo ez, edo agian hartuko za, agian nik induten honekin beste batzuk nahi familia horren barruan sartzen haute, edo agian nik innezaken honekin hor sartuko liakete, eta ez du nahi, ez dakit nola biziko zontzuk. Bino, honea torriga ikastea. Ikasketan barruan sartzen da, albazu, baztertzi ateratzen zaizu noi, poliki hartu, prest daudenin, prest baldin bazaude,
eta baztertu berrin nolabait integratu. Eskaintzen dutena, nire burua eskaintzen jot. Zuk meziz hoi, bai? Integratu,